Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Eta batez be ikasturte osoan zehar hemen euki ditugun gonbidatuak. Ze gaurkoa entzuleok azkenengo saioa izango da, baina esperantzaz ikasturte honetako azkenengo saioa. Eusko ikaskuntza eta Bizkaia irratia badakizue Alkarlanean hilabeteko lehenengo zapatuetan eta azken zapatuetan. Eta gaur beste gonbidatu bat daukagu, gonbidatu berezia beti esaten dugun moduan. Eta bera historialaria da, horrez gainera Eusko ikaskuntzako kidea eta aitatuko ditugun jardunaldietan hizlaria. Jardunaldiak dira gaurko gaia, Plentziako tokiko historia jardunaldiak, eta epealdi zehatz bat hartu dabe gainera adituek lantzeko maigaineratzeko 1868, 1936. Gure hurrengo minutuetarako gaia beraz horixe izango da. Jaso izue beste behin ondo etorria. Eta ia gaur be, zer edoa ikasten dugun. Enriketa Sesmero, ondo etorri zelan zagoz? Ai, oso ondo. Egunon, eskerrak gomidatzea gaitik, egunon zuri eta egunon eguntzun lego guztiori. Ba, zeuri eskerrik asko etortea gaitik eta jardunaldiak kontatzeko prest egotea gaitik. Ba, jakina. Esan dugu, atarian zein dan izen buruan. Kontua da uztailaren 6, 7 eta 8 Plentzian daukagula hitzordua. Plentziako tokiko historia jardunaldietan laugarrenak dira eta epealdia 1868, 1936. Lekua, entzuleek ondo jakindagien, Goñi Portal Kulturala kale barrian dago, 2. zenbakian esandako moduan Plentzian. Zuzeu Enriketa historialaria zara, eta zure lanbideak kuriosidade apur bat sortu dezu. Jakiteko nolakoa den? Bueno, alde batetik, esaldi batean esateko, antzineko dokumentoak irakurtzen ditut, beste lankideko bezala irakurtzen ditut, eta hortik ateratzen ditut datuak jakiteko gure arbasoak nola bizi diren. Baina, klaro, dokumentua zer da oso iluna eta ez dakite itxita eta maraunez eta hautzez beteriko lekua. Hori da daukagun irudia, ez da, askotan bai, eta hori da normal, eta gero zemotako datua, gerrateak, politika, institutuan edo ikastetxean geunden oso aspergarria zen historia hori kontatzeko, ez, pentsa. Pentsa zazu dokumentua izan daitekela edozen gauza, aintzineko eta geuk ere, pertsonok, jendeok utzitako aztarna. Tardun ze izan daiteke, etxe bat, gure kaleak nola dagozan antolatuta, hilerriak, dendak monumentuak, izkriboak hori bai paperak argazkiak eta jardunaldi hontan agertuko dira argazki batzue. Ta orduan, gauza guzti horietatik datutxoak ateratzen ditugu eta puzle bat balitz bezala moldatzen, elkarganatzen ditugu egiteko irudi bat, nola bizi ziren, baina batez ere jakiteko zer kontatzen haien asmoak, haien grinak, haien problema zentzu ziren, eta ez bakarrik teorian edo usteko, ez dakite, unibertsitateko jendearen zat, eta oso gauza zer eta teknikoak egiteko baizik, eta ikasteko, gure denboretako, haien problema zentzun diren, eta ze konponbideak lortu alasmatu zituzten, guretzat baliogarriak izango diren ala ez, eta gero gaur egungo problemen sustraiak ikusteko ere, eta horregaitik tokiko historia, dibidez, Plentziako historia, eta, bueno, Uribe Kosta edo Uribeko historia egitea, ni pentsatzen dut oso garrantzitsua dela, zergaitik.
gure herrian, eta, bueno, eskualde hontar aldaketa batzu historia zean egon dira, 16garren, 15garren, mendetik aurrera oso, eta aldaketa sakonak. Baina, hango jendeak oso moldagarriak izan dira, beti, problemei, bueno, gibele egiak ekatzarik, ez da, eta orduan problemei beti konponbideak edo aurkitu dizkiete, eta horregatik biltzen gara historialariok, eta jardunaldi horietan oso jende trebea egongo da unibertsitatetik etorrita eta ez unibertsitatetik soilik eta elkarrekin egoteko elkarrizketa egiteko etorriko den entzulegoarekin jakiteko bueno geure aldetik zer eman dezaioken entzulegoari ulertzeko bere gaurko gizartea eta bar eta hoiek ze eskatzen diguten geuk azaltzeko. Laster sakonduko dugu jardunaldi honetan, Enriketa, baina konta iguzu, ze Eusko Ikaskuntzako kidea bebazara, ez? Bai, jo, eta sartu nintzen, ez dut esango noiz, denbora asko pasatu da, eta naizan zarra, baina unibertsitate denboretan, bai egin zen kanpaina bat, eta oso interesgarria iruditzen zait, alde batetik, bueno, bide asko dauz ikerketea egiteko eta hori, eta gero, batez behi, batzordeak, Eusko Ikaskuntza zailkatuta dago, eta batzorde ezberdinak dauz, eta etnografia, historia, linguistika, eta lan egiteko. Hori alde batetik, eta gero alkarregaz gauzak egiteko. Eta orduan, bueno, giroa oso ona da, tokiko gaiak, euskal gaiak ikutzen ditugu, baina Europar eta, bueno, primerazko eta puntero diren ikuspegietatik. Eta horri esker asko ikusi eta ikasi dudala pentsatzen dut. Konforme, beraz, Eusko Ikaskuntzan, Eta Plentziako tokiko historia jardunaldietan berba egingo dozu, hortxe daukazu hitzordua, egitarauan zure izen abizenak irakurri ditugu, zeri buruz egingo dozu berba? Bueno, neurea da Uribe Kosta irugarren, bueno, hause zen azken edo irugarren karlistadaren denboretan, baina ez da, eta orduan armada etorri zan txatxatxan emendik eta pumba tiroka, ez, bada, aztertzea ze problemak egozan eta bueno, jendean bapatean ez da txoratzen eta azten da tiroka elkarri, ez da? Eta orduan beti azpiti badauz oso problema sakonak eta egorea latxak. Eta orduan nisaiatu indaiz ikustenia problema horiek benetazkoa ziren funtsezkoak eta, bueno, hori alde batetik, eta gero, Uribe Kostako jentea benetan borrokalaria eta gerrako jazan, holan esateko, ala ez. Eta, bueno, saiatuko naiz gauza kontatzen, egin dut PowerPoint hori presentazio bat oso grafikoa, eta batzutan pizka delirante, esaspertzeko, klaru, ustailan izango da, eta jendea balien animatzen bada etortzen ondartzara joan baina esan behar dutxut, laugarren jardunaliak izango dirala, eta aurreko hiru urteetan jende kopuru galante etorri da, 100 bat lagun edo, bakoitzean. Asko da, Bai, asko da, pentsazazu, tokiko eskualdekoa, baina tokiko gaia dirala eta hori, eta orduan arrakaska ondoia da, batez be, maila zientifikoa altua izatearren, baina gero divulgaziokoa. Inorez da espertu eta normalen jendea kontento irten da. Ikusi aurten beste aukera bat uztailaren 6-7 eta 8 Plentzian esaten izan dugun moduan Plentziako tokiko historia jardunaldiak. Eta orokorrean Plentziako eta bertako historia hartu dituzue ardatz, kontua da epe jakin bat aukeratu dozuela. Ez da apur bat mugatu egin behar izan dozue kontua, ze apur bat zabala izango litzateke bestela jardunaldi hau. Zein da testu ingurua? Testu ingurua, bi urte hoien esan dugu 1878 eta justuan Euskal Herriko eta batez ere Bizkaiko ekonomia eta gizartean, bueno, aldartzea egozan, baina orokorki. Industrializazioa, klase gatazka eta klase gizarte barria eta, bueno, nekazal bizitza aldatuzta hori alde batetik. Eta gero Espainiako gobernuan ere oso, bueno, revoluzio burgesa, liberalismoa eta kontserbadore, motaskotariko kontserbadoren aurka eta hori.
Eta gero, zoritzarrez badakigu 1900 eta 38an segertatu zen. Eta orduan, hortik aurrera gerratea eta gero frankismoa. Hori izango da, datorren urteko 5. jardunaldien gaia. Eta orduan, bai, espero dugu eta dana gure dugun lezat ataraten bada, online izango da. Eta orduan segertatzen da, justu epe hortan karlistadan eta gero restaurazioan nik uste dut gaur egungo gure gizarte ekonomiaren sustraiak edo erroak sakondu zirala. Gero aldaketak egon dira, badakizu Bizkaiko labe garaiaren krisialdi eta hori. Baina hori krisialdi horrek ondino mugatzen gaitu, ezta? Baina horren sorburua eta horren iturria denbora horietan dago. Eta horregatik egin da holan ikusteko, eske, Uribe, orokorki eta Uribe Kosta eta, gune hau, badirudi ez dela ezer garrantzirik gertatzen, badinot. Industrializazioa Barakaldon, mertegiak Somorrostron, eta ezta? Eta Bilbo, berte hor dago, merkataritza, eta, ekonomialdetik oso dinamikoa, eta orduan, plentzea, eta inguruak edatzen dira horretean, mugagabekin, definido, aldaketek eta goza, baina gero, hasten zara pizka bat, narritatzen segertatu zen, eta orduan ikusten duzu, demontre, ez da horretan bat ere, geratu eta gainera, hemengo jendea gitxi izango dira kopuruan, pertsona gitxi, baina oso talde dinamikoa dauz, eta orduan ikusteko nola herri txikia konpontzen diran jende trebeak prestatzeko, eta horrelako aldaketa punterotan sartzeko oso apasionante bihurtu da, noretzat denen. Eta lortzen dugun guztion alkarregaz, entzulegoarentzat apasionante izan dadin. Bai, ikusten zaitu gustura zeure lanean eta gustura kontunean. Hori da nire privilegioa, eske historia bada droga gogorra, benetan, esatzen zanean, eta horregatik animatzen dut, beti hortik agertzen da, hitzaldi guztietan, tokiko jakintzua. Eta batzuk, unibertsitateko batzuek despreziatzen da, horrek, ez dakiz, ez da, ez da beharrezkoa benetako historia egiteko unibertsitatea joatea. Alde batetik, jende horren ikuspuntua herrikoia da, eta geuretzat, profesionalontzat oso garrantzitsua. Hori alde batetik. Eta gero, jende hau guztiz murgilduta dau tokiko gizartean. Eta orduan, klaro, lehenengo eskutatik, ohitureak eta zendiaren tradizioak eta gauza guzti horiek ezagutzen da bez. Eta orduan, alkarregaz, hasi gara eta jende hau, eta historialari profesional gero eta gehiagok egiten da bez, ahozko historia, eta hori jardunaldetan agertuko da bez, gai ezberdinak dagozan, ez da? Eta orduan, alkarregaz egiten dugun beste motako historia, pertsonon historia, ez boterearena, baizik eta bizi dana, eta sentitzen dana. Eta honetarako, guzti honetarako, 3 egunez, hainbat aditu, izlari, alkartuko zarien. Konta iguzu, txosten bi, zei komunikazio? Bai, txostenak eta komunikazioak horrek ez da esan gure, txostenak bestean baino garrantzitsuagoa dirala. Txostenak epe edo, gai zabalagoak izaten dira, hori alde batetik. Eta gero, programean agertzen dira unibertsitatetik eta horritako jendeak eta beste batzuez. Eta orduan, lehenaz, programa hasieratik amaieraino esatu dut. Batzu erderaz bestea bez. La transformación del comportamiento político en la otra Bizkaia. La otra Bizkaia, hori hain merkataritza hain dinamikoa ez dana, Bilbo eta aldekoa ez dana. Ez da, justu ikusteko eta oso aldaketa sakona zan, nazionalismoa, karlismoa, liberalismoa, batzutan hasten da, baina horti dau eta oso adierazkorra da ikustea zelan antolatu izan, tokiko boterearen erlazioak eta gizarte problemak adierazteko. Gero neurea, kontatu egin daudan, eta orduan, aurrera. Gero, armintza industrial, eskabetxe fabriko, la fábrica de escabetxes Gamindizia, kompainia. Beti, hemengo industria, ala burdinezkoa, ala bermioakoa, kontserbak eta hori. Baina armintzan ez eta oso leku txikia izan, egin zan, eta ikustiko nola konpontzen den oso tradizioa,
tradizio zaharra iteko, arrantza eta guzti hori eguneratzeko, eske benetan oso aurreratua izan zen bere denboratan. Eta hori, David Krestelok, Plasentzia de Brutron tokiko museotik etorritakoak, adierazteko dizku. Gero, aportaciones etnográficas sobre Barrica y Plencia. Ze serio, baina ze ederra izango zen, notas y fotografías, antzinekuak, joan den mendearen hasierakoak. Gonzalo Duok, hori da jardunaldien antolatzaile batek, Gonzalo Duok ekarritakoak. Eta, Duok oso ondo ezagutzen dauz Plentzia eskualdea eta, oso artxibo pertsonal handia deko, eta gainera bera oso atxigingarria da gauza kontatzeko, eta ia segurazki ondo pasatuko dugula beragaz. Gero, modernizazioa, geuretzat, momentu hontan zer da, teknologia informaziokoa eta komunikabidekoak, ez da, eta, orduan, hemen, eukiko duguz, telefonoak Plentzian. Eta, geuretzat, ez duzu agian sinestuko, baina internet geuretzat bada, lapera oso iraultza, komunikabidetarako, telefonoa, joan demedearen hasian, bazan, jendea hurbiltzea, negozioak aurreratzea, eta hori, guazen ikustea orduan, sekretatu zen Plentzian, gerratea baino lehenago, eta Bedekoia Villanueva, Eusko Ikaskuntzako kidea, bazkidea kontatuko deuzko. Gero, las marismas de la ría de Plencia como archivos de la historia local y global. Hori, benetan, gero joateko oinez ikustera Alejandro Zeharretak, Euskal Herriko Unibertsitatekoak kontatuko deuzko zan gauzak, ikustea eta, nola leku padura horiek historiaren lekuko izan daitezke nola erabilideran, ze aldaketak egon diran, eta hori, eske, destripao ez doin gure jendeak, jendea joan dandin, ez da? Bai, sekreturen bat gorde. Hombre, klaro, jakina beti zer maukan gorein behar, ez da? Hori izango da, eta gero, barikoan, Pedro María Bazañesek, unibertsitatetik torrikatakoa Antonio de la Luce, arkitekto beradio, politiko y arkitekto, al arkitekto eta politiko, claro, denbora hoietan joan den mendearen hasieran gauza biak, arkitektura hiri bat moldatzea, edo hilerri bat moldatzea, bada eukitzea gizarteanen irudi bat buru barruan. Eta gero adieraztea erakinetan eta hori. Hori zan arauz honek egin zanak, eta, Bazañesek Plentzian konkretuki zegin eban kontatuko deusko. Eta gero beste ponentzia bat egongo da luzeagoa izatearrek, Jose Maria Beaskoetxeak, hause beste antolatxea jadana, eta el nuevo modelo urbano de Plentzia. Ikusten duzu ere, hori, iria, claro, jendearen bizitza aldatzen da arabera, iria aldatzen da, eta badauz guneak bizitzeko, hastiaerako, lanerako, sendiarako, badauz, ala ez dauz, eske batzutan falta dire, zer dauan umentzako, zaharrentzako, eta eta orduan, areatza eta relleno bazan padura, hori, bete inzan, eraikitzeko gainetik, nortzuek egin eben, eta zertarako. Justo joan den mendearen hasiena, eta hauzi da programa osoa, konfunditzen ez banaiz, ikusten duzuenez oso adiera eskorra, sailkatuta, baina orokorki balin bazoazi eta espero dengun ikusiko dugulan, oso irudi fina eta osoa emango deuskula pentsatzen dut. Plentziako tokiko historia jardunaldiak, 1868 eta 1996, Enriketa Sesmero historialariakaz hementxe jorratzen gagozanak. Eta hau, jardunaldi hau antolatzeko sarreratxu bat konposatu duzu, eta sarrera honek dino, Euskal Herria gertaleku izan zuten Espainiako azken bi gerra zibilen artean, aldaketa izugarren aldia izan zen. Aldaketa handiak, txikiak, sakonak beste batzuk, ekonomia, kultura, politika, arlokoak, jardunaldietan bilakaera eta galera prozesu hartako gizarte osagai nabarmenetako batzuk aztertuko dira. Txostena, komunikazioak, Plentzia eta Uribe Kostaren esparruari begira, politika, merkataritza, komunikazio teknika modernoak, arkitektura, hirigintza eta iragan hurbileko lehen
nostalgiak direla bide. Horixe dinozue, beraz Plentzia eta Uribe Kosta zeukenreketa ondoa aitatu dozu moduen, apur bat borobildu egin gura dituzue jardunaldi honetan, ezta? Naiz eta egun batzuk izan, apur bat perspektiba guztiak landu. Bai, hor dago koska, klaro, segertatzen da, intelektualki posible da tratatzea, aukeratzea epe bat, eta orduan epe horren problema guztiak alkarregaz tratatzea, baina azkenez, bueno, izan liteke oso komplikatua, eta gure asmoa izan da, geuretzat, geuk historialariok bezala, komplikatua eta, bueno, korapilatxo ikusten dugu zen problema guztiak, pixka bat divulgazioarako azaltzea, era lasaiago eta argiago batez. Eta horretarako pentsatu egin dugu hobi izango dela sailkatzea, alde batetik denboraz, eta horregatik dinot komenigarria dela, jende animatzen bada, egun guztietan zehar joatea entzutera, ezta? Jarraipen bat egiteko. Hori berori. Eta orduan, klaro, horri esker gero oso irudi borobila lor daiteke. Ikusteko, hemen dino, iragan hurbileko lehen nostalgia, klaro, eske gauza batzu aldatu egin da, aldatu egin dire eta geu ez gara konturatzen, baina gero ezten gara pentsatzen eta demontre, baina hori nik entzun dut eta hori amamari edo entzun da, hori ikusten dut, badauz gauza eta ez bakarrik ikusteko ala geratzeko, galdu inzana edo zein denbora geurea, baino zala eta abar, eta pentsau, geu gure eskuetan dauko gaula, tokiko historia egiteko, eguneroko bizitzakaz egiten dugula, eta orduan, geure responsabilitatea zera da, aurrera, gure aurrei eta ondoko jendei ustea irudi bat ez bakarrik geuk egindakoa. Eske geuk beste motako altxorrak deko guz, gure arbasoen gandik etorritakoak, kantak, oitureak, ez dakit esaldiak, Plentziaren badao izkera oso ederra eta jatorra, baina askoz jatorragoa, ez da? Eta orduan, altxor guzti horiek posible da gordeitea eta lantzea, eta naiz eta gero oso globalizatuak egon, internetera bili, gure oporrak ez dakit mundua zehar pasatu, eta konektauta ez dakit zenbat denboratan egunean pasatu, ez da? Batzue badauz, ez dan aldatzen da momentu hontan, eta horren beste globalizazioakaz dana galduko dugu, eta orduan ala txeratzen gara, geurea ez. Eta gainera, Euskaldunen, oso birtute handia zera izan da, denboran zehar, gordeitea bere nortasuna, eta, bueno, oso nortasun ondino, eta geu zorian dekoguna, eta gero, egotea beti irtetzea Euskal Herritik kanpora mundu guztian zehar badakizue, eta hortik hartzea danetarikoak. Barritasunak, ideia barriak, arte literatura, eta orduan moldatzea geure nortasunari ondo doakion erabatera, aurrera joateko. Eta orduan, agian momentu enten, eske, klaro, referentzian pixka batek gizartean galduta dauz, eta ez dakigu lehen oso argia ziren, leizea, politika, gizartea, baina gure erronka izan leke hori. Ia nola konpontzen garen, gauza bere egitea gure arbasoek antzinekoek eben hori, birtute edo irutoltatik jarraituz, eta, bueno, egotea munduan zehar, lehenengo pol posizion batian, beti gertatu nalez. Zuk, esaten esan dugun moduan, eskainiko dozun berbaldia Uribe Kosta ante la tercera guerra carlista. Hau izango da, eguaztena da, beraz, urtailaren 6. Bai. Sortzietan. Eta, bueno, esango ditzuet, nik tratatuko dodazan herriaz izango da Barrika, Gatika, Gorliz, Lemoiz, Plentzia, Sopela eta Orduliz. Ergatik, eske, Uribe Kosta aldakorra izan da, aldatu inda, momentu hontan, baina Uribe Kosta, momentu hontan badau aman komunitate bat eta getxota berango sartzen dira be. Baina, historian zehar, dependitzen da zemotako prozesuak egoreak gertatu diran,
aldatu egin da pixka bat, bere nortasuna gordetuz. Eta oso interesgarria da hori, eske beste batzu, historia aldetiko interesgarria dira, Karterriak edo Durangaldea, baina beti leku berberak izan dira. Baina hause moldagarriagoa izan da. Batzutan, eta orduan, historian zehar, joan da pixka bat kostalderantza, bestetan Bilborantza, gero Bilboko erreferentzia irentxi egin dau Getxo eta Berango adibidez batez ere Joan de Mendearen hasieran edo, eta orduan, klaro, jardunaldietan zehar, gero edizioaren aipatu egin behar, jardunaldietan zehar ikusten da aldakortasun hori. Eta esan gura daut, lankidetza, Eusko Ikaskuntzak, liburu bat, lankidentzan bedun bat, ateratu ineban lehenengo jardunaldien ponentzia eta txostenekaz. Baina gero, egingo da bigarrenekua eta hirugarrengoa, baina interneten. Imposible, eta orduan eskuragarria, norberak gura badau paperez eskuratzea, eta orduan paperez eskuratuko dau, eta oso merke gainera, baina bestera egongo da, eta gainera zabalduta. Orduan gure asmoa, eta laugarrengoa ere pres egongo danean, datorren urtean edo, klaro, idea bada edatzea, eta ez ustea bakarrik entzulegoarentzat edo ordaintzen dauanarentzat, eta orduan orokorki sartuz web orrialdean eta neskegita egongo dira. Historia landu, baina gero zabaldu egin behar dalako. Claro, eske bestela bakarrik historia, gure zilborrari begiratzeko eta geuri bueltaka eta bueltaka egoteko eluke mereziko, batez beni gero eta historiare asko pentsatzen du oinia jende guztiok. Ez dugula egiten lehen egiten zan lez boterean enalde, egiten dugu benetan zerbitzu publikoa balitz bezala, eta beharrezkoa da, badauz bide asko gizarte bat eta herri bat aurrerantza joan dadin, eta hause izan liteke gure kolaborazioa, ia lortzen dugu. Ia lortzen dan. Enriketa, gauza asko kontatu ditugu, batez dituzu. Bueno, enrollatzen naiz, historialari honak atza da edo virtutea ez dakit. Bertutea esango dugu, baina ahaztu dugu ezer? Ia. Zer astea? Agian umiak, astu dugu zara, zergaitik. Momentu honetan, pentsatzen dugu gauza asko ezagutu behar da bezala, baina batez ere teknika, internet, hizkuntzak eta hori, ondo dauz, oso ondo. Baina historia ez da aspergarria. Alde batetik oso divertigarria izan daiteke beraintzat. Eta gero, hausi da geure etorkizunea. Eta orduan, zaindu behar duguz eta irakatsi, geuk baino lehenago bizi dana. Gainera, gizartea momentu honetan gogorra izango da, haien etorkizuna zoritxarrez nahiko latza, kompetitiboa eta hori. Eta orduan, badauz betiko baloreak. Eske, holan esan da badirudi oso diskurtso ez dakit kontserbadorea edo ez dakit atzerakoia dela, baina birtutak, alkarkidetasuna, hori, problemen aurka erresistitzea, ekinta jarrai lan egitea, lan apreziatzea, komunitatearen harremanak sendotzea, tokiko bizitza preziatzea eta aurreratzea. Eta guzti hau gure umiei erakusteko eta transmititzeko historia izan liteke bide bat, bestea gure eskuetan dago. Bai, geure aurrekoek zeo zer egin eben, ez? Gu hemen egon alizateko. Bai, klaro, eta gauza asko eta gainera, geure egoera, hoiek oso bide gitxi, zeuzkaten, eta baina borondate asko, eta geu bide asko eta teknikalditik eta hori, baina gure borondate ez dakitea izut eta gauzan, nekauta, referentzia galduta edo, eta orduan, lortzen dugun, esatea, latza izan liteko momentua aldaketea, baina gauza, esan duzun lez, nostalgia, gatza batzu, galtzen dira eta betirako, onerako alatxarrerako, onartu egin behar da, eta gure eskuetan ez dau berreskuratzeko beti. Baina,
gure eskuetan dau bederen erresistitzea eta gero zorrotz izatea, ikusteko, bueno, diablo, neure interes pertsonalen kanpotik edo gainetik badau gizartearena eta neure herriarena. Guazen ikustera zein dan, guazen asmatzea zein izan liteken, zeintzu diran benetako problemak. Nik agian oporrak hain luzeak ez doda sartuko, baina bueno, neure problema da bakarrik ala nortzuena, ezta? Eta gero alkartzea, bueno, beti hemen egin aldez, alkartzea konponbideen bila. Hori, alkarregaz egiten ez badugu, baina ona izan dadin pentsatuko duela, ez da? Zalantza barik. Hemen gu geu ikusi egon gara alkarregaz, gainera ondo konpondu gara eta gustura egon gara, hauxe da ikasturteko azkenengo saioa, historialaria, Eusko Ikaskuntzako kidea, jardunaldietan izlaria, Enriketa Sesmero gogoratuko dugu, uztailaren 6-7-8 plentzian daukagula, hitzordua Goñi portal kulturalean, Eusko Ikaskuntzaren web horrian, edo atarian informazio guztia dago, beraz, gonbidapena lusatuko dugu, eta Enriketa zeuri, eskerrik asko. Eskerrik asko zui, entzulegoari, eta alkarrik ikusten dugun jardunaldi horietan, eta beti zuen eskura. Hurrengora arte, mila esker. Hurrengora arte, bai, eskerrik asko.